Arratsaldeon, eta maiatzeko udalbatzaren ohiko osoko bilkurari hasiera emango dixau. Eta gaur izango ditugu erregu galdereta aliatu aurretik 6 puntu. Batetikan aurreko bilkuraren aktaren onarpena egoki bada. Bigarrenian udaleko erabakitako kudeaketan berri ematia, etorrikoa. Hirugarren puntuan, 2021 ekitaldiko kontu orokorra. Laugarren puntuan, aurretiazko abisuzko obra lizentziaren izapidetza ordenantza. Bosgarrenean, indarkeria matxista egoeren aurrean, salaketa publikoa bideratzeko protokoloa. Eta 6. puntuan, kirol portuak adierazpena EH Bildu alderdiak aurkeztua. Ondoren, erregu galderekin amaituko du saioa. Beraz, apirilaren 28ko udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren akta dakau. Oharrik edo zuzenketaik. Beraz, honen bestez, onartuta gehatzen da. Apirilaren 28ko akta. Ondoren, udaleko erabakizetan da kudeaketan, ebazpenak hartuko ditugu. Batetik dakau apirileko alkate ebazpenak, 53 garrenetik, 83 garrenea dihoazenak, eta, hor niri bintzat, deigarri bintzatelako edo, hori ikustezue dauela ibilgailua behin betiko bajen mategatik, kuota proportzionalak eta itzultzia, ibilgailu mordoska baten. Hau, iaz ere antzeko bate gertatu zen, beste garai batean, baina itxura denez, hemen otan txartelan inguruko eguneratziak eta olako gauzak eta eragitegue batetik eta ego bestetik horre kontu hartzileetan, batu intzian. Eta horretxio etorri dira danak elkarren atzetik, ezta? Piskate, atentzioa, izate jaula, baina tartekata, baina hemen multzo potolori eta, esplikazioa ala eman ziren. Eta gainontzien, beste zehose, oharrik, galderaik, alkate bazpenen ondoren, dakau zirigintza alborreko bazpenak, eta hemen 3 ebazpen baino ez dieman apirilean, batzuetan asko izatzea, horrengo gitxi, hemen arrazoia dauana, dakigunez, ebazpenen atzian beti goten da txosten bat, txosten tekniko bat, eta hemen aparejadoreri gabe ongean 2 astetan oporrak ere izan zian. Bai. Aste santuko oporrak, geho aparejadoriak ere bakizue aldeintzuala eta berriz etorri bitxarteko hori eta horretxio eman dia 3 ebazpen bakarrik. Eta ondoren, ongizateko ebazpenak, eta hemen ere, pixkate betikoak izaten dira, ez dakitxe hoien inguruan zoze komentatzeko dauan. Ondoren, hile honetan, maiatzian, dakau informatzeko, ordainketa epearen informazio ematen deu, berankortasun txostena etxen da, eta hortan, txostena pasatzen digute estel formatuan, dano dakau, eta gero hori ere interpretatzen jakin beharra, ze hor informazio pilo bat do, baina laburpena izango litzake, iruilekoan egindako ordainketak danak ditugula ordainduta, eta hor epietan egoteia batzuk, 30 eguneko epian, beste batzuk 60 egun, da 80 eguneko epiak 3 epe horiek markatzen dira, eta 80 egunetik aurrea, ja laugarren epe nolabait txarrena esan daigun, ez da? Gudakauz, eguneko 56, 30 egunetan pauta, eguneko 24, 31 eta 60 egun bitxartian pauta, eta eguneko 19 3 fakturi izan dira. 61, hau da, 2 hilabete baino behan dugu
pautakuak. Horrek izan dira, hor, Jesus, esangoet, 2001 urteko txertaketan zaini ondia zen fakturak, eta horretxio atzeapena. Ja, bueno, horre pia betetzia ideala izango litzake 30.000 patzia, baina, bueno, hor ordaintzeko prozesua batzuetan luzau etxen da, gobernu batzarretikan juten dira normalian fakturak, eta gobernu batzarrere 15an behin etxen dugu, eta batzuetan jutentzako 3. gobernu batzarre eta hortxe gainditzen dugu hilabeteko epe hori, ez da? Baina bestela ere numero gorririk ez dakau, hola abisu ematen duenik, ez? Horan beste gabe, hori ere, gau udal kudeaketan inguruan, garo bat arrebeni pasatuko izuete hitza, baina bi kontu bai, bat gaur goizekoa gaina, ongea Xabi Bixak, Inigo eta Ruben da Garo eta Bostok, baina, bestiok ere jakitu nagon zeitzezten, igual ja bakizue, baina, portuetako zuzendari xakin ongea goizian, eta, herrixan ditugun hainbat gairen inguruan, hau da, portuan, dauden hainbat gairen inguruan jardun dugu izketan, de informazio trukian daula, eta gure zalantzak, kezkak eta zeak iritziz truke bat indeu. Eta, niri, garbi zateatzen den bakoitzak beri atatzeu garbi, baina, bai, ateate lanik impresioa, bai ikusten dela zuzendaritzatik eta gure aldetik ere bai, mai hontan bertan askotan aipatu izan danez, herriko kontseilua sortu biharra. Eta herriko kontseilu hori izatia pixkat udalak eta portu zuzendaritzak modu oso formalian eukitzen duen harreman hori herriratzeko kanal bat, ez da, bide bat. Eta, borondatia ikusi dugu, eta iruditzen zat, askotan mai honta iatzen diazen gai asko, ara biderauta asko ze lehenuo erabiliko da informazioa eta proposamenak, eta, edozein kasutan, ondo do, alde danok aitortzia horren komenigarritxasuna, guainen bitu urratzak hori gauzatzeko eta benetako edukizia emateko, ez da. Gainontzian, gaur jaso den informazioan arabera, dikia, lehen datorren kontu izango da dikia, dikiaren obra esleitzeko puntuan dagoela, handikan kontratu eta ez dala formalizatu, baina formalizatzeko bidian dagoela, eta horretengo udan, egingo diala nolabaitxeko atzeko lanak, hau da, preparatibuak eta horretengo udan bintzat, inzidentzik ez dala egongo ondartza eta molia inguru hortan. 6-8 hilabete barru, hasiko liak ezela lurrak eta okupatzen edo, pixkate in situ lanian, baina bintzat horretengo dia libre jongo dela. Geho, bakigu baitxare, txabolakin da aztekoa ziela, Molla Berri eta Zumalabazpiko txabolakin. Horre, arazo tekniko batzuk eta biztatu dialako, horre atzeatu intzakue pixkat kalendaizua, eta zuzendu jazue, baina nik uste esan doala, uda ondoren arte ez diala ziko, ez da? Geho, baitxare jardun deu, nik uste zen biharrala. Askotan gauzak esatia aurretikan arrisku hartzen duzu, gero gauzatzen ezpada, baina hau, iruditzen zat anunziatzekoa badala, ez da? Borondatia agertu digute, eta borondatia baino gehiago ere aginduak eta obra txiki batzuk etxeko kontratuak indadak ezela, kofraiko molia zabaldu alizateko alako baten. 2016an, kofraizia errezanetikan, ipin zegoen zebat, ezi bat eta pasadia moztuta onda,
askotan, nik uste danok, sentitzu dugula, hori gabe. Ez igual jungialako, baina biztako zikiera, jendia ikustia handikan pasiatzen da, hori beti izan da paseo leku bat edo egoteko leku bat, eta ekainako saiatuko jala moila hori zabaltzen. Horren, hori ere lorpen txiki bat bada, posikoteko gauza bat. Gero beste kontu bada, kofraixa berrikuntza, ez da? Hori etorrekoa. Horre ere, aurre kontuak eta oso potolua dira, horren etorkizuna oandik pixkata idian ikusten da, eta hori etorrekoa. Baina bintzat, hori zabaldu alizatia ja nik uste berri ona dela. Eta gero baitxare jardun dugu, akuakultura eskolan inguruan, eta plan berezian inguruan, plan berezia ulertuta dikia maitzen daneako, hori ja martxan eukitzia gustatuko litzaizuekela, eta plan bereziaren idazketan gaur ere adierazi da, legiak ere hala eskatzen dualako, baina partaidetza prozesu bidez edo, partaidetza prozesuak bermatuta ingo dala plan bereziaren idazketa, ez da? Zozeixo? Gero, betik atzen gara portuan, baina portutik aparte ere puertosek badaka nun jarri eta Urasamendi aldian, horre estuaixoko plan horretan, puertosek ere Eusko Jaurlaritzak badaka bere zabatzuk, bere eremu bat, eta hor oandala urte batzuk eta konpromiso batzuk eta hartu zituen, da beste gabe berretxi egin dugu, konpromiso horiei helduko dizuela, beti ere prozesua hasten danian eta hori martxan ipintzen danian. Eta hor geudakau, pelotia. Hori geuk ipini behu martxan eta gero geuk martxan ipintzen deunean, berriz ere atia joko biharko izau eta gurak ere aktibau, ez? Eta, pixkate hoxe, bestiok ere ontzati bileran, da aldezue gehitzu, baina, hola labur esan da. Hori esan, eta gero bestetik, atzo izan zen pleno, agenda 30ko plenua, eukien duen, noiz eukien duen, Elena? Erainun, hori, marretitzen da, gaur eguena. Marretitzen nien eukien duen, eskola agenda 30ko udalbatza, eta, hemen onginan, orduan ere, Elena, Ruben Garbat laurok ez da, egon ginen? Inigo ere bai, parkatu, hori da, bostok. Eta, giro dotorian juntzan, eta nik uste posigatu ginen da ikastetxietatik ekarpen batetik, esango nuke asko, eta bestetik interesgarritxeak intzialako. Kontu batzuetan ere erakutsi ziguten, nik uste, nik bintzat ondo iso hori eta noan, herriko txikixei edo herriko gaztiai batzuetan geixo entzun behar sakuela, askotan eukitzen dituelako guk ez dakauzen ikuspegisak, eta horrek ere ematen digutelako, beste begirada bat errexana, ez da? Ondorixo eta genduen herriko gaztiak egarri handixa pasatzen deuela, eskatu zegoen, lau 5 puntotan txurriak ipintzi, eta dio, baina, bide aztertu beharkoa. Ez, baina, bestela oso izaio dotoria juntzan. Eta, Garba eta Ruben. Arratzalde onda, noi? Otakin datorren eguaztenian hasiko gea, eta ekainak bat, iraiak 15 bitxartian izango da. Pegatinak, isa erritxar guztixei bialduzaku etxea, gutxi batzuk izan ezik, eta hauek etxean jaso ez deuenak, udeletxea gerturatu, eta beko lehiatiletan harreran edo kontu hartzaietzan, bideratu edo lagunduko da bintzat. Eta beste edo zedu da baldin batu ere, geurean agerturatu eta bideratuko dugu. Dena preste eukiko dugu hilen bateako,
Dauaneko eremu desberdinak margotzen hasitzagoz, parkimetruak ere jarri diaz, eta informazio panel eta seinalia jarriko diaz urrengo egunetan. Herriko lausarreratan ere seinale handixak, fluo seinale fosforitua diana jarriko ditugu, auzo bakoitzean ere jarriko dira seinale ertainak, eta informazio panelak eremu danetan eta asko gainea. 3 botazain egongo dira lanian iaz moduan, eta sare sozialetan edo web orrialdean jarri du moduan informazioa etxi eta datorren astean zabalduko dugu. Honekin bate esan, futbol zelai ondoko aparkalekua, iaz bertakoak basan ere, galdetegi bat egin gendun, herrira, eta hori oinarri hartuta eta Bernebilera kontutan hartuta, aurten jarri dugu otagunia, zona urdine izango da. Toan hilabete batzu, kamioi handi bat sartu zen eta lurra desegon gortu zoan, eta ez ondo, orduan urrengo egunetan asfaltatze lanak engo dira bertan. Eta gero berriz ere urdinez margotuko dugu. Kantinen inguruan, Mutrikuko hondartzako txiringituak ateak zabali ditu eta Saturranako kantinia ere irikitza do. Gaur bertan ekarri dugu Hondarbeltzeko moduluak, bai txiringitua, biltegisa eta komunak, eta ekainak 4an irekiko da Hondarbeltzeko txiringitua. Eta portuko kantina ere ekainak 4an irekiko da. Hemen aipatu, gu gauzak berritzen da txukuntzen gabiltzela, eta portuko kantina ondoko ate danak apurtu dituela, eta kaltia herritxar danontzako dela. Egin dezegin honetan, kaltia danontzako. Orduan, mesua hemendikan zaintzeko, ahalegindu gaitzezen danok zaintzen danona dian gauzak. Hori, Agenda 30ko plenuen ere ala esaten genduen. Hori da, txikixei bai, da hemen ere berdin. Hori da. Berdegun eta parkien inguruan, Saturranan katetxe azpixan, hau da, zubisa gurutzatuta dakaun parke edo berdegune horretan ditugun mai eta aulkixak ustelduta doz, geizkidoz eta berritxu ingo ditugu, eta ere mudana garbitu eta txukunduko dugu, hori ere urrengo astietan izango da. Horretaz gain, Saturrana hondartzatika nudista di joan ezi edo pasarela guztixa berritxuko da, urrengo egunetan. Eta Turruntegi, Moiazar gaineko parke horretan ere hasiko gea lanak itxen, oen gaina kostako bidea degula eta jende asko biltzen da pasiatzen, da eremu hori jende asko gurutzatzen deu, zubisa ez do baldintza egokixetan, eta sarrak kenduko deu eta berrisa jarriko deu. Eta gero ondorengo pausoak izango dira, bertan dozen mai, bankuak eta txukundu, ezixak ere aprotuta doz, eta horre ere berritzen jungo gea. Udan ziar. Eta herribidiei dagokixenez, berri hona dakau, 35.000 euroko diru laguntzia lortu deu, Galdonako bidea konpontzeko, hau da gasolineratik Galdona dijoan bidea konpontzeko, eta asmoa da, uda ondoren, obra edo konpoketa honekin hastea Galdona bidean, eta baitza Mizkia mendin eta Laranga auzuan ere, gune batzuk konpontzen hasiko gea. Isabel Obiano kalia margotuko deu, Kaiparetik hasi eta Samekoiako bide gurutzeaino, Itxegrize ondoko bide gurutzeaino, hori ere ondorengo egunetan egingo deu, eta urrengo pausu izango da bide gurutze hori asfaltatzia, eta espaloia amaitzen da lekutikan Flixeraino, espaloi moduko bat lurra margotzia urdinez, nolabait oinez dijoazena ziurtasuna bermatzeko. Atzo erainun hastian markezina berrisak jarri dia Laski barreko rotondon duan, eta astelenian pikupeko bide gurutzean ere markezina berrisak jarriko da. Eta datorren hastian baitza jardinera berrisak jarriko ditugu beko plazan, hori irisgarritasunan planan barruan zen malda txiki horren aurrean kotxeak aparkatzen di, orduan markezina barkatu. Jardinera jarriko ditugu kotxeak ez da itxen bertan aparkatu eta arazoa dakan jendea balasai igo deixen. Eta korreoz aurrian ere, Panai Berri aurrian ere jardinera bat jartzeko asmoa dakau. Eta, amaitzeko izan, azkenia jarri dela Goiko plazako pantailia, eta aurre ikusten degula guztuan ziar, herrixan beste 3 pantaila jartzia.
Bueno, eta nire aldetikan komentatzeko, mai honetan hainbat bidera aipatu deun gure Samediko debata mutrikulotzen den subiko obrak amaitzi ardozela, oantxen zeirak eta zazpira bitxartian obreruak martxetzen zeuenian ja baiak danak enduko ditue, alko da pasatu bertatikan, eta bixar eta atornaztian bitxartian bertan ibiliko dian arren azkeneko rematiak eta etxen, ja bertako auzolagunak eta mutrikura, debate mutrikura datozen danak eta Amerikan debate difuazena, baina zubitxik alkoea pasatu. Urte luziek esan dira, asko sufritxu ditue obra horiek Uraz Amendiko bizilagunak, batez ere ibai gaineko etxekoak, orduan eskerrak eman Amendikan eukireuen pazientzia guztiengatik eta Amendik aurrea disfrutatzea. Debate mutrikulotzen doan zubi berrixaz. Eskerrak ematen hasitza diputazioa ere eskerrak eman beharko zakoz. Azken baten ondia gasto batzuk udalak asumitu ditunak 4 urte hauetan, bai 4 urteetan ziar eta bai oain bukaeran ere, gasto txiki batzuk, obriaren tamaina edo dirutza aldundixak ordaindu dugu eta geuria danez ezuisa iruditzen eskerrak emateko ere egon behar deula. Naiz da ez sentitzu geure gauza bat, baina izan bada. Eta horrean, Eta Santiago bideko jendiak bai eskertuko dela. Zegore, bueltapeaz hori ematen ibiltzen zian da. Erki. Barko Joseba, nire apuntitxo bat. Gaurko bilerian arira. Apuntitxo bat. Lehen komentatu dizuet egon gane, baina, nire lotu pixkat martxuan, martxoko plenuan, hemen mozio bat ekarri zoan berdiakek, portuko zuzendariari informazioa eskatuz. Orduan, mozio horrek gaur erten zoan bai berdiak eta bai zuen botuakin, eta guk ez esku eman zion mozio hori. Argumentuak izan zian, guk mozio horren edukisekin bat etxen ginula eta biler hori egin behar zagoela bai edo bai, baina mozioa ez ala bihar eskortako. Ordurako basagoalako udala eta Puertosen artean harreman zuzen bat, eta orduan bide zuzenago bat basagoala bilero iritzitzeko, konpromiso bat ere hartuta zagoala, eta orduan mozio horri ez izula hartzen inolako zentzuik momentu hartan. Orduan, bakadarrik esan, gaur gainea, batu garenean, eta denboriak ere gautze digula, mozio hori tramitatu ere ez dela eta gaur batu gela. Orduan, nik uste hori txaipatu bakarrekan. Ez ginula biharki ikusten eta denboriak arera guzti dela. Mozio bezala biharrezkoa, basozelako beste bide zuzen hauak, bilera hori itxitzeko eugarruko edo bezala. Bai, horren arira, nik ulertzen da zure ikuspuntua eta, bosketan kontua egon geha horren kontuan izketan. Guk arrazoi nahiko zendua genukan mozioa ipintzeko, mai gainean, eta nik uste dut, eta debatitxoen egon geha berakin, zuzendarizakin, erlazio reglatu batzuk egin beharra hori, alkatek epatu duen kontseilu hori sortzia ezinbestekoa dela. Nik, konpartitzen dut zeurekin, Xabier, komunikazioa egon dela, etorri dela, baina modu formal bat eraikitzia, hori zen gure arrazoia, modu formal hori eraikitzia, horretik presionatu ginen, eta hori nahi nuen bakarrik aipatu, kontseiluan inguruan, kontseilua beharraku bai ikusten degula, kontseilu bat, hau da, ez dadila dan amilu, egongo geha, dakau bilgune puntu hau, eta ez da baidatu dezagun, hori, nire punte hori bakarrik. Nuk ere gauzatxet guztizadoz, gainago izenonga komentatzen, eta guk ere bihar hori ikustu da, baina, azkenean, konklusio horta jatzeko ere, bilera batean behar zan. Hori izan helburua gaurkua. Orduan, esate ginuna mozioa edukizia dudagabe, gauza udana komentatzeko, baina basozela beste bide batzuk. Zuzen hauak, gaina harremana, orduan mozioa zertako. Gaina zakigun, bi alegazio tarteko, pixka luzatuko zala epia, baina, baina alegazioak erantzun dienean, gaur batu eta mozio ez da tramitaturein, hori xe bakarrekan.
edozein kasutan, modu formalauan idatzi bidez edo modu informalauan harreman telefono bidez ibiltzen gan, ikusi zu, eurak ere ze proposatzen duen, ze kanal edo azkartasunan izenian da. Bueno, azken baten, esan dezuena, helburua ez da, indabilera, eta goain urrengo helburua da, modu antolatu baten eta modu formal baten eratzia, esan duan, beak esan duan, beste herri batzuetan ere sortu dela herriko maixa kontseilua, nire gero frakasau induala. Jode, nik uste hor asmatu beharko deula gauza benetan operatibo bat lortzen, ez? Ze antolatu legiak aurre ikusten dualako eta gero ez funtzionatzeko hori peni izango litzake ez da. Eta iruditzen zat badozela herrixan bai gaixak, udalan eta puertosen, udala herrixan eta puertosen artian zehatxeko, manejatzeko. Eta adibide bat goizien ipineuna, txabolena. Txabolen gaixa, seguru noi, mai hori martxan deun bazan, askoz ere modu egokizeuan gauzatuko zen, bai jaurlaritzantzat, bai herritxarrentzat eta bai udalantzat, ez da. Baina hori etorriko alda. Erki. Ados. Importantien eman da, zela gaur batzia, eta bestizen puntualizazio bat, eman zalako egoera hori, esan dezu bezala. Garrantzitsuna batzia zen, batu geha, eta hortxe gehatzen da. Erki, hirugarren puntua sartuko da orduan. Eta hirugarren nian dakau, 2008 ekitaldeko kontu orokorra, hau, Joseba, informatzeko izaten da, onartu txen dago. Boskatu enbio, bai. Hau, ogasun batzordian, mendaka fetxia, ez dakateman fetxia, bai, hau apide martxoko ogasun batzordian pasatu gendun, txosten ere pasatu zuten kontu hartzeeletzatikan, eta ogasun batzordetikan publikatzea bisaldu zen, jendaurrian ipin izan, jendaurreko epia maiatzak 20an amaitzu zen, alegazioik ez dagoen, eta orduan jendaurreko alditxik udal batza ekartzen da, formalismoa etxea eta zeitxea, onarpena ematea ez da. Askotan esateten, boskatu biharren kasuan jakin daigun pixkat ze boskatu bion, kontu orokorra 2021 urtea zela matxu zen, ez? Lau datu, ze hemen datuak bakizuen, pilo bat datu, bakoitzake hartu ditzake beak nahi ditun beste eta ondorizuek ere, nik eman gutxu lau datu orokor neuk, nabarmendu ditutenak edo ikusi ditutenak garrantzitsu. Aurrekontuan 2021 urteko aurrekontuaren emaitza ze izan da, sarrerak izan dira, aurrekontu izan da 8.493.209 eurokua, bukarako aurrekontua, eta sarrerak izan dira 8.414.000 eurokuak. Izan dira sarrerak 185,5 bete dira aurreikuspena, ezta? Eta gastuetan berriz, aurrekontuko kopuru behakin, gastua junda 189. 189ko gastua indeu, 185ko sarrerak euki ditugu, beraz, emaitza izan da, 1,6 positibo. Beste datu bat iruditzen zatena, azpimarra garrisi izan dikena, gerakinaren erabilera. Gerakinean mobitzu genduen 963.000 euro, eta mobitzutako diru hortatik erabili izan diru horren 194. Horren hori ere, iruditzen zat, gerakinaren erabilera zuzena indala, zuzena edo, mobitzu den dirua erabili dela, ezta? Beraz, emaitza, urreteko emaitza izan da 505.000 euro positibo, eta hemen arrazoi ezberdinak egon lik ezer, diru laguntzak
oain ez gara sartuko diru laguntzak zehazten, baina diru laguntzak kopurua importanti izan da, iruditzen zait diru laguntza danak esan bidea, diru laguntza asko eskatu diela eta diru laguntza asko eman digutela, eta baita ere diru laguntza batzuk, igual ez kopuru ondixean, baina etorrek sakuzela nola pixkat erregalo moduan. Hau da, guk eskatu gabe, COVID-an inguruan, etorri dira diru batzuk, 70.000 euro, espero gabian. Bai diputazioak eman da, jaurlaritzak, gastu gehigarri batzuk euki ditugulako ere bai, baina, diru laguntza gabe, diru laguntza zuzen moduan, eta gero urte bukaeran ere, bide, zerri honek, herribidietarako diru laguntza estra bat ere, espero ez gendun ere jaso gendun, olako sorpresak euki ditugu, baina batez ere, beste behin ere esangoet, fondo forala izan da, guetzat, emaitza positibo eukitzen lagundu diguna. Aurten 2021 urtean, parkatu ez aurten, 2001 urtean, fondo foralaren aurreikuspen bat zauan inda, eta gero emaitza, urte bukaerako emaitza izan da, asko ze handi zaua. Inxusen ere, horren beste txen igo da, ez da, 500.000 euro. Orduan, urte, ondo junda urtea. Urtea matxuta 2021 urtea matxuta, 2022 urtea zegoeratan hasi dugu. Hor, 3 datu hartu ditut, pixkate kontuan hartzen ditugun datuak horiek izate jalako, batetikan udala askotan alkatien artean eta etxendian galderak izatea, pixkate kokatzeko edo ikusteko zehata. Eta zuek esamateko gerakina dakazue izaten da galdera bat. Gure gerakina da 4.151.000 eurokua. 4.151.000 euro horiei, hori da emaitza ematen duena, kendu bihartzeko 207.000 euro saldo kobra gaitzak izaten diana, horrek izaten dira dozen kobratzeko dakauzen eskubideak ez dakigu kobratuko deun, eta bazpane etxen da kendu, eta kobratzen badu goize gixo, baina kobratzen ez badeu, kendu orduan. Orduan, gerakin erabilgarria, eta hauei da pixkat geure dato zea ez da, 3.813.000 eurokua izango da, 2022 urtean. Hori da datu bat, iruditzen zatena pixkat egokisa edo kontuan hartzekoa geure ekonomia osasunan neurtzeko balixo dezakedaena, eta bigarren datua da zorpetzen maila. Zorpetzen maila dakau gaur egun 4,03an. Eta hori da kopuru guretzat oso bajua. Ikusten badu Gipuzkoako udal gehienak dakai 0,000. Baina, horrek beste realidade baten doz, gu geurian gaude, eta gurian 4,04 da kopuru oso ona, izan digun. Oso ona, eta kopuru horrekin lotuta, 2022 hasieran 323.000 euroko zorra dakau. Eta 2022 urtea amaitzen deunean, eukiko deu 140.000 euroko zorra. Da zor oso euki izan deunakin, 6 milioi ere euki gendun, 140 da kopuru oso lasai otekua edo esan erraz manejatzekua. Orduan, ondorizua, nire ondorizua, 2021 urtea ondo jundala, sarrera gastuak hor, askotan baten edo bestian desfazia baldin bado gora edo bera, urti igual jata bixaltzeizu algarete, ez, ondo eraman deu, adar bixak, emaitza positibo batekin amaitzu deu, batez ere kanpoko laguntzak estrak euki ditugulako, eta gerakinan kopuruak eta zorpetzen mailak erakusten digute epe motz ertainian osasuntzu ekonomikoki, osasuntzu gaudela, eta honek balixo aldigula
oraintzu arte euki ez daun kapazidade hori eukitzeko. Pixkate begirada ertain bateako edo begirada luze bat preparatzen hasteko modu bat. Nere ondorio. Hori oso subjetiboa da, baina datuak datu. Gero esaten deuna, datuak gero bakuitzak bere irakurketetzen dugu. Datuak danontzako di horrek. Eta, bueno, ez dakitxo honen inguruan zoz esan lehiken, datuak datu, baina, bueno, boskatu horretik, batematek zoz esan digo deu. Gurandetek. Amaitxuta du ekitaldixa eta hoxe, datua datu. Beraz, 2021 ekitaldiko kontu orokorraren aldeko boskak, bertaratutakoen hau batez, onartuta. Laugarren puntuan dakau, aurretik asko abisuzko obra lizentziaren izapidetza ordenantza, hau batzorrietan komentatzen ibili izan genean obra askarra eta beste terminologia batekin, baina, bueno, ja titulua pixkat formalo edo emantzako ez da, baina honen atzian zer dagoen Rubeni eskatuko jote azaltzeko mesedez. Eskatu esan dizun bezala, izen doktori bintzako, baina azkenien zer da honen helburua, ez? Herri txarrak eta gremioak etortzen dianean udaletxea, obra txikisa, komun badala, sukalde badala, edo lako obra txikisa dianean askotan hirigintzako mugimendu horretaren artean asko kostatzen da auretxeen ateatzen, orduan ikusten ginen hor zoze askarra behar ginula, eta hor lanketa bat egin ginen herri txarrakin, hirigintza batzordian, gremioakin ere ongea, beste herrixetako araudi batzuk biratutxu, eta saiatu geha, araudi berri bat etxen, hori askartzeko eta herritxarrak etortzen jenean obra askar baten, oso denbora laburrian ateal izateko aurrea, baimena. Esan dute mesela, hirigintza batzordian landu da, gobernazio batzordian landu da, eta ona ekartzen da onartzeko, gero hau boletinean txintxilizkatuko da, eta jende aurrien nengo da, eta legazioak egoteko aukerien da, eta, zela dana ondo balmado, iraiak hasierako edo espera daia martxan eurin alizatia. Eta, beti zela araudi guztiak etxen dianean, araudi etxen dizu, lanian hasikoea, eta ibilixa beak erakutziko digu pixka, eta ondo dauan, zozen moldatu behartzakon, edo nola diko, ibilixak erakutziko digu, eta aldaketak emiel masakoz, egingo zakoz aldaketak. Bai, Xabita Inigo. Batzorretik pasauta dut, bai, ez dago bizi berezik. Pasauta, batzorretik landu dut da. Inigo. Beraz, aurretik asko abisuzko obra lizentziaren izapidetza ordenantzaren aldeko boskak, bertaratuen hau batez, onartuta. Boskarren dakau indarkeria matxista egoeren aurrean salaketa publikoa bideatzeko protokoloa. Hau ere daokion batzordean lantzen ibili da, baina hain izai eskatuko dut hau azalpenak emateko, dano jakitun edo, bidean ipintzeko. Oso no, zalde hondan hori. Dokumentua luzetxua da, ez dana irakurriko, baina, bai, hola gauza importantienako komentauko itxut. Legaldia ziratikan gure helburua izan da indarkeria matxistan aurkako protokolua herriratzia, herritxarrak udalak ditxun tresnak ezautzeko, baina konturatu ginean, 2016an udalak indako erakundien arteko jarduera eta koordinazio protokolua eguneraketa bat bihartzoala, eta batez ere utzune bat zauela igual salaketa publikoan. Utzune hau betetzia biharrezkoa ikusten gendun. Ekipar elkarteakin harremanetan jarri ginen, eta 2021an martxan jarri gendun prozesua. Feminismo batzordiakin da eragileakin egin den parte hartze prozesu honen kostua 8.615 eurokoa izan da, eta emakundek eskaintzen ditxun diru laguntzeta aurkeztu gendun, eta 6.892 euro lortu genitxun. Dokumentua beha ez da utzetik hasi, erreferente batzuk hartu ditu, 2018ko Gipuzkoako Foru Aldundiaren protokolua,
eta Euskal Autonomi Erkidegoko berdintasuna 4/2005 legia eta 1/2022 legia, martxoan 3koa, oantxe ondala gitxi onartu dana. Dokumentuan sartuta, salaketa protokoloaren helburuak dakau 6 helburu, irakurriko ditut dozen bezala. Indarkeria matxistako egoeren aurreko erantzuna koordinatzea eragile desberdinen artean, emakumeen mugimendu antolatua eta mugimendu feminista eta udala. Gainera beste gizarte eragile batzuekin koordinatzeko mekanismoak bilatuko dira. Indarkeria matxistako egoerei aurre egiten dieten pertsonen eta emakumeen mugimendu antolatu eta feministaren ahalduntze individuala eta kolektiboa lortzea egoera horiei erantzuteko orduan. Indarkeria matxistaren adierazpen oro publikoki baztertzea. Indarkeria matxistei aurre egiten dieten pertsonei laguntzeko eta zaintzeko espazio bat eskaintzea. Indarkeria matxistek biktimengan eta bizirik atera direnengan duten eragina konpontzeak duen garrantzia kontuan hartzea. Eta 6. azkena, indarkeria matxistak gure ingurunetik desagertarazteko beharraz sentsibilizatzea eta kontzientziatzea eta indarkeria matxistarik gabeko udalerri bat elkarrekin eraikitzeko urratsak abiatzea. Orduan, 6 helburu honek lortzeko, etxen da egoeren deskribapena, 4 egoera aurre ikusten dira. Lehenengoa izango litzake erailketa edo hilketa saiakera, bikotekideak, bikotekide ohiak, zenide ohiak, ezagun edo ez ezagun batek, emakume bat, nerabea, neskatoa edo transexual bat hiltzea edo hiltzen saiatzea. Bigarrena izango liake eraso fisikoak. Biktima den emakumearen, nerabearen, neskatoaren edo transexualaren osotasun fisikoa arriskuan jartzen duten lesio larriekin egindako erasoa. Hirugarrena, lesio ez larririk edo lesiorik gabeko erasoa, baina berdin garrantzia dakana, ze beti ikusten dugu igual erailketak eta bortxaketak, baina badoz beste indarkeria matxista mota batzuk ere. Jazarpen matxistak, lesiorik gabeak edo larriak ez diren lesioak dituztenak, garrantzia handikotzat jotzen direnak, biktimek hala eskatu dutelako eta edo gizartean alarma berezia sortzen dutelako. Honen barruan, indarkeria psikologikoa, ekonomikoa, ziberindarkeria edo fisikoa ez den beste indarkeria matxista mota bat. Eta 4. egoeria, izango litzake pertsona bat hiltzea edo erasotzea, sexu orientazioa edo eta identitatea eta genero adierazpenagatik. Genero rol anitzen adierazpenen aurka eta aniztasun sexualaren aurka ematen den erailketa edo erasoa. Lesbiana, gay, transexual, transgenero eta intersexual orientazioak, identitateak eta adierazpenak. Orduan, kontutan edukiko da ere, edozein egoeratan, 4 egoeratan hauetan, aurreko kasu guztixetan, eraso matxista baten biktimen defentzan edo laguntzan atera den edozein pertsonari lesio larriak eragitea. Hurrengo puntuan edukiko gendun eragileak eta bakoitzan egitekoak. Bai, ez danak irakurriko, baina hor dakau eragile desberdinak, bata izango da udala eta udaleko gizarte zerbitzuak, bigarrena udaleko feminismo arlua, hirugarrena koordinazio maixa, oantxe azalduko eta upiskat, laugarrena feminismo batzordia eta bertan parte hartzen duen eragileak, eta azkena herriko gizarte eragileak. Koordinazio maixa, oantxe sortu da, protokolo honekin batera sortu da, eta azkenean da pixkat, mai honen helburua da, zehose gertatzen danean herrixan, prozesua aldan eta azkarren martxan jartzia, eta orduan askotan talde handi bat baldin bada horren inguruan basaia izaten da danena iatzia. Orduan egin deuna da koordinazio mai bat sortu, eta bertan egongo dira udaleko ordezkari politikoa, udaleko ordezkari teknikoa, eta mugimendu feministako ordezkarixak. Eta horretxe jarriko dugu protokolua martxan, eta gero abisatuko da feminismo batzordiai. Zorionez ez bada ize gertatzen, hala ere koordinazio maiorik urtian bitxan elkartuko da, pixkat jarraipena etxeko. Gero ere ikusten dira
Salaketa protokolaren aktibazio urratzak, 4 urratz, bai, protokoloaren aktibazioa bea, hemen ere 4 kasu ikusten dira, mutrikun gertau bada, o mutrikutik kanpo gertau bada, baina mutrikuarra bada, aurreko 2 kasuetan laguntzea jundan pertsona erasotu bada, eta azkena 4. beste edozein tokitxan gertau ezkeo, baitxe Euskal Herritxik kanpo ere, baina erasotua Euskal Herrikoa baldin bada, edo gertatu dana indarkeria matxistaren inguruan bereziki larrixa danean. 2. izango litzake erasoaren inguruko informazio bilketa eta biktimarekin eta biktimaren ingurukoekin harremana, erasotuakin da bere inguruakin harremanetan jarriko ginake, laguntzeko baliabide danak batu, bere eskura jarri, jasandako kaltia konpondu alizateko jarraipen batein eta bihar izan ezkeo akonpainamendua egin eta hortan lagundu. Paso guztixak, ematen dian paso guztixak, beti erasotuakin adostuta izango dira eta beak ezpadeu nahi salaketa publikoik, bere nahixa errespetatuko da dudai gabe. 3. urratza izango litzake erantzun publikua, aurrea baldin badijua, oinarrizko ekintza batzuk zehaztu ditugu protokoluan, gero irakurriko ditutenak, eta ahalik eta erantzun adostu eta bateratuena emango da. Honek ez dugu nahi esan, momentu baten, herriko eragileen batek nahi baldin badeu ontaz gain beste zehozein, libre izango da etxeko. Eta azkena, izango da prozesuaren balorazioa, da gizarteratzea, koordinazio maixa, protokoluen aktibazioa eta eramandeko prozesua aztertuko deu, balorazioa etxeko. 4 puntu eukiko dira kontutan, gehien bat, informazioaren trataera eta zabalkuntza, egindako ekintzen egokitxasuna, jasotako erantzuna eta zergatixak, eta hobekuntza proposamenak. Hau, ez da ere dokumento itxi bat, eta orduan ikusten baldin bada, balorazio hortan, zehose utzunia dauala, o zehose gaizkien dala, beti egongo litzake aukeria hau dana berriz pixkat bueltatxo bat emateko eta konpontzeko. Eta balorazio hau egin da gero, baliagarria izango da, urtero, azaruak 25ko kanpainan baitxan, salaketa orokor bat etxeko datu hauekin. Eta gero, dakau, lehen esan detena, oinarrezko ekintza batzuk adostuta doz, irakurriko ditut, eraso matxistaren aurkako salaketa publikoa adierazteko udaleko balkoian eta zehaztutako beste gune esanguratsuetan jarriko da, dakau hemen jarritxa futbol zelaixa dalatoki egoki bat, zegan ere jende asko ibiltzen da, eta ikastetxeetan ere zerbait lona bat edo pankarta bat jartzeko. Konzentrazio eta isilunia deitzuko da, koordinazio maixak aktibatu eta hurrengo egunean, manifestazioa deitzuko da, bereziki herrian herrixan izan bada eta herriko pertsona batek jasandako egoera izan bada, kasu bakoitzean manifestazioan ibilbidea ikusiko da, manifestazioen hasiera emagunean eta itxieria hemen Goiko plazan, aktibatuko diren ekintzen zabalpenerako Euskarri Digitalak, udaleko web orrixa, telegrama, feminismo batzordeko kideen sarian zabaltzeko Euskarrixak, konzentrazioa o manifestazioako amaierako komunikatu bat ere adostuta do. Momentuan, askotan gertatzen da olako gauza baten aurrian, danok ere urduri jartzen geha, momentu latzak izaten dira, eta baldin badakau zehose egin da, asko errezot eta erantzuna azkarro emango da. Batukadiak ere, sortu dugu olako erritmo berezi bat, zehose gertatzen danean joteko, aukeria baldin bado beurak etorriko dira, eta beurak ezin baldin badia batu egun hortan dalako haitxio, grabatu egin dugu erritmo berezi hori jarri ahal izateko. Eta gero, azkena, eta hortik hasi nahi, salaketa protokoloaren ezagutza eta berarekin bat egiteko lana bideratuko herriko beste udal eta gizarte eragileekin.
Hemen ekainaren 6an dakau aurre ikusitza, hause protokolo hause herrixa izabaltzia. Hortik hasi detere hori zantzala gure naixa. Eta, bueno, amaitzeko protokoloa jasotzen dugu antxe esan detena komunikatua eredu bat, ez dut irakurriko osua, baina, bueno, jasotzen dugu, deialdixan zergatixa, aurkezten dugu zergatixa, indarkeria matxista egiturazkoa errealitatea dela azaleratzen dugu, erantzukizuna eta konpromisua adierazten dugu, eta hurrengo urratzen inguruko informazioa zabaltzen dugu. Eta, horixe, gauza gehiago badoz, baina danok dakau ere eskura dokumentua, eta hien 6an herriratuko dugu. Erki, benize, lanketa indezu emintzat. Luze junda. Xabi Olena, batek hitza... Ezer gutxi gehitzeko, ondo azaldu hainizeke pixkat protokoloren gora berak, eta lan asko da gero lortuako neurruxa diala, eta oso biharrezkoak eta positibotzat hartzen deula, eta ondo. Gure partetik zoriondu eta eskertu egindako lan guztia. Azkenean, protokoloenek ematen dugu gida bat. Olako emergentzia momentuak sortuko dira, sortu izan dira, herri honetan baitza ere, eta behintzat udalak badaka nola erreakzionatu. Azken lehenengo momentuak, zoritxarrez, igual erabakizak, igual ez aldia izan oso zehatzak edo egokizak, eta honek, gida honek, indako lanek eta honek lagunduko dugu, ostras. Ez dakau ezer inventatu biharrikan, erreferentzia badakauz, oso ondo landutako testua da, eta nolan aktuatu, eta hau da, eta bai, konpartitzen dut, eragile guztiekin konpartitu beharra, eta no jakitun izatia, eta bai, hori. Erki, nik uste, ontatik, eta biharreun ikasgai bat ere badala protokoluen garrantzisa, esan dezun bezala. Momentua jatzen denean, gatzen geha jakin gabe nola erantzun. Eta zoritxarrez, egoera hori ere beste esparru batzuetan ere ematen da, eta protokolo hitza ematen badegu, dala, da oso gauza praktikua, eta ojala, erabili beharrez izatia eta aktibatu beharrez izatia, baina momentua jatzen denean, bai hontan da esate batako, udalkidiak eta hiltzian edo lakuetan gertatu izan zakulako, nola jokatu, eta askotan jokatzen dugu bihotzetik ertetzen digun moduan, baina gauza horrek protokolizatuta eukitzia gauza ederra da. Erki, beraz, indarkeria matxista egoeren aurrean salaketa publikoa bideatzeko protokoloaren aldeko bozkak, beraz, gertatutakoen hau batez, ikasi bihau, enuntziatuak motzo ipintzen. Letzeko, kosta betxen bukaera aiatzen. Erki. Zigarren puntuan dakau, Kirol Portuak adierazpena, Bildu alderdiak aurkeztua, eta honen inguruan, saioan hasieran komentatu dugu, gaur goizian portuetako zuzendaritzarekin izketan non gehala, eukidego aukeria 3 alderri xokere goteko, eta mozuekin askotan gertatzen zakun moduan, lehenu hori gertau izan zaku, ezta? Eta mozua jasotzen dira, eta mozio horren aurrian lanketa minimo bat etxiare denboraz estu gaizki oten geha, eta horren pentsatu dugu lehen ongea batuta, eta gaixa bertan mai gainean lagatzia, eta ekaineko udal bat zekarriko dugu, ordurako pixka gehiago landuta, eta bintzate argumentatu izateko danok behar dugun moduan. Horren egoki iruditzen bazatzue, mai gainean utziko dugu, gaixa, idazkaixei eskatuko isau, aktan ala jasotzeko, eta hurrengo hilian ekarriko dugu berriz. Eta honen bestez, erregu galdereta aiatzen geha, Xabi eta Inigo,
Aipamentxo bat. Lehen, gaur goizeko bileraren inguruan, alkatea eta gero Xabierra gai inditxo aipamena informazioaren testu inguruan. Ez dugu uste zala momentua intervenitzeko, gu bakarrik nahi gau egin dut egin gure valorazio azkar bat bileraren inguruan. Bilera gure ikuspuntuetan, ez ginen gauza handirik espero bilerana, nagusiki ja erabakitza dagoelako. Osea, erabakitza eta adjudikazio erabakitza. Zentzu hortan, bilera hori guretzako, berandu etorri da. Berandu gauzak ezer aldatzeko aukerarik ez dagoenean. Beraz, bilera, aipatu izutuen bezala, tranquil joan da, bakoitza bere ikuspuntuak agertu dugu. Gu bakarri nahiko ginen duke esan, baina eta berriz, dike hori luzatzen bada, portuko etorkizuna baldintzatuta egongo dela, eta herriko etorkizuna baita. Luzatzen uzten bada dike hori, hor kirol portu bat joango dela. Eta kirol portu horrek ekarriko ditu aldaketa asko barruko urlaminan, hori bakarri. Beraz, guretzako egoera latza da. Eskerrik asko, usten badiazu gauza bakitzen, hori geure kezkiare bada, eta ez dakit, nik uste danon izango dela, baina, konpartitzen zurekin, eta nahi diot indarreman, herriko kontseiluai, eta naiz eta kontsultibo izan da, hori eskumenak diazenak eta kitxo, ezta? Baina zeuk esan duzun Inigo, eragina haundixi izango da, baina ez porturako bakarrik, herrirako ere bai. Eta portua eta herrisa, nik uste bi mundu balira bezala ikusten dela toki askotan, eta bi mundu horiek baten behar dugu. Batan etorkizuna bestiak determinatuko dugu. Eta bestianak bata, elkarrekin enbieu bai o bai. Baina bai, konpartitzen zurekin, dike horrek determinatuko dela edo baldintzatuko dela barruko eta herriko kontuak. Eta ez dakit, nik uste ez dut esan, lehen, baina iruditzen zat, goizeko bilera ere hiru alderdion aldetik, eta alkate nahien aldetik iruditzen zat, tokatzen zatela, hiru alderdioi eskerrak ematia, harmonisa baten jundalako bilera, naiz eta iritzi kontrajarrisak eta kontrako gauzak eta agertu dian, baina iruditzen zat, etorkizuneako modu bat ipini deula bintzat, ez da? Urrengo ere puertoz ekartzeko eta bilera gehiago einalizateko. Erki, honen bestez, maiatzeko udalbatza bukatu eta ekaini arte despeditzia. Eskerrik asko.